Ni txikitatik beti gogoko izan nituen matematikak, eta errestasuna be baneukan, batuketak eta egiteko orduan hori ja txikitatik. Eta nik uste gauza biak batera etortzen direla, errestasuna badukazu, gogoko duzu, eta gogoko duzunez, eginez, errestasun gehiago irabazi. Eta gure garaian gainera, klasean igoratzen nahi, txikitan ginen 63 mutiko gela batetan. Ni zua nintzenez, nintzen 62garrena, eta nire atzetik zetorren beste bat, Zulueta, 63garrena. Eta karo, klasean horren beste umekin, jartzen zizkiguten arbelean batuketa eta eragiketa erraldoiak, eta horre egoten ginen txiri egiten, ez? Orduan nolabait, garaian egin zen, ematen zen hezkuntza ere, matematikari pisu handia ematen zitzaion, kalkuluaren balio handia ematen zitzaion. Nik gogoan dudana da, txikitan nik bizilagun genduen goran, eta ara jartzen zizkigun astero asmakizunak, eta jokuak. Eta astea pasatzen genduen ura asmatzen. Hori oso gogoan dut. Eta gero ere bai zulotut esatezunarekin gure eskolan, ni aurreneko urtetan ibil nintzen ikastola batetan, baina piso batetan, eta ginen 12 ume, neskak eta mutikoak. Eta hola jolastuz da ikaste genduen, eta ja 6 urtea bitartean ikaste genituen batuketak, kenketak, biderkaketak eta zatiketak. Eta gero hori izan zen austura, pasa ginen zuzenean gaztelaniazko eskola bat. Eta orduan hor matematikaren indargunea neukan. Horrek hizkuntza nola dan unibertsala, forte sentitzen itzan. Eta horrek ere egindu txikitatikan, zuk esan duzun bezala, gogoko zaletasuna ondo moldatzen itzan. Eta gero gaine beste ume askok eta bezala, hitzakin jokatzen duten bezala, gu jokatzen duen formakin, zenbakikin, hori bizkata etxetik jaso dugu. Nik uste nekazal giroan ere, badagoela hola geometria oso sartuta dago, kalkulo oso sartuta dago, eta atxak txikia zenean ariketa bajartzen zigun. Eta, zan, 10 sokotz jartzen ditugu, ez da, euskal jokoa sokotzena 10 sokotz. Sokotz batetik bestea metro bat. Zenbat metrotan hartzen dituzu denak, ordenak berdintzun. 10ekin, eta orain, eta egun balira, taka. Eta holako pizgarria jartzen ziguten, orduan txikitatik ere, zuk esan desun antzera, gogoko eta ondo moldatu horretan, ondo. Matematika gaine jokatzen du ez ezaguna baliz bezala. Eta hori da perspektiba aldaketa izugarri bat. Eta gero zer egiten du ez ezaguna horri izenak eta jartzen dizkio, beraien erlazioak eta baldintzak aztertzen ditu, eta horrekin emaitzak ateratzen ditu. Eta gaine beste birtuti bada emaitza ez dela bakarra. Osea, emaitzak asko izan daitezkela, eta gero emaitzak ere aztertu egin behar direla, eta hor sartzen da, erabaki teoria eta joko teoria, eta hola. Nik uste hori matematikak oso berea dula eta oso perspektiba aldaketa handia dela. Bai, izugarrizko eraikin intelektuala da matematika, ez? Nik asko da pentsatzen du jolin, garaia, noin dela milaka urte, ez? Hemen, eta beste edonon bizi ziren gizakiak, ez? Gizakia denetik, nola asmatu zuten matematika, eta bestalde nola, ez? Klaro, edo zer antolatzeko orduan matematika behar da. Ja, familia bateko kideak kontatzeko orduan ere, ez bada 1, 2, 3, 4 erabiliz nola egin, ez? Orduan, nire ustez, gaurko gizartea matematikari gabe ezingo litzateke ulertu. Igual gizakiak bazuen egiteko beste modu bat, baina nolabait matematikaren bidea hartu zuen, ez? Planeten mugimendua, naturaren estazioak, distantziak, neurtzeko orduan komerziorako matematika sortu gendun, eta bai, nik usten dut, helburu nagusia izan zela, problemak ebatzi eta gizakiarentzat bizitza errezagoa egin, ez? Eta nolabait nik ikusten dudanean, Eusko Ikaskuntzak bere ikurrean duen bezala, zientziaren eta jakinduriaren zuhaitza beratzori, nik beti ikusten dut matematika hor erroetan, pixka bat oinarrian, garaian piztutako matematika horiek, gero bihurtu ziren, zuk esan duzu moduan, logika, filosofia, fisika, eta gero gaur egun bizi dugun revoluzio erraldoi horrekin, gainera, informatikari esker.
Orduan, nik usten dut orain ere horrela dela, ez? Matematika erabiltzen da problemak ebazteko, problema zentzurik zabalenean, ez? Hau da, gizakiak galderak egiteko orduan, galdera horiei erantzun zirriborro bat behintzat topatzeko orduan, beti matematika hor eskuragarri izatea baliagarria da, ez? Eta egunero ikusten dugu, ez? Ekonomiaren arloan, politikaren arloan, giza eskubideen arloan, dana kuantifikatu beharrean sentitzen gara, ez? Eta horretan matematika guztiz beharrezkoa egiten zaigu. Nahi asko gustatzen zaidan formula edo arloa da zenbaki konplexuena. Batez ere horrena pentsatu gainen nola sortu ziren, ezta? Aurrena zauden zenbaki naturalak, 1, 2, 3. Gero haiei ehazten diegu negatiboak, zenbaki osoak dira. Urruna sartzen ditugu zatiketak, razionalak dira. Urrungo kapan erroak eta sartzen ditugu, irrazionalak. Eta gero azkenean datozte zenbaki konplexuak. Eta nola sortu ziren zenbaki konplexuak, egon ziren nola askatu ezinik zenbaki negatiboaren erroa. Erraxa ematen du, baina zaila zen, torrun esan zuten, minus baten erroa da i. Torri dituko diogu zenbaki imaginarioa. Ordu Nikola horrek bi arlotan pensatu arazten dit. Alde batetik, zenbaki konplexuak beti dituzte bi zati. Zati reala eta zati imaginarioa. Eta errealitatean ere, aurrerako pausoak emateko, beti erabili behar dugu. Realismoa eta imaginazioa. Realismotik bakarrik ez dugu ezer egiten, eta imaginaziotik bakarrik ere ez, baina bian kombinazioak oso indartsua da aurrera egiteko. Orduan, formula hori, realismoa eta imaginazioa batze horrek indarra usko uste duela. Eta gero gaine, gure herrigintzan ere, hor, zientziak erabiltzen duena da, tipularen teoria. Kapa badago, handikan urrungo kapara teoriara aurrekoa hartuaz egiten dugu, beste kapa bat aurrekoa barruan hartuaz, eta beti eraikitzen dugu kapaka. Eta nik uste horrek herrigintzan ere baduela zer ikusia, herrigintzan ere gure muina dugu, eta niretzat muina hori euskara da, euskalgintza da, eta hortikan zabaltzen joango gara, integratuz, beti egin dugun bezala, herri zarronek, aspaldiko herri honek, kultura asko eta gauz asko integratu ditugu, baina muina ez dugu galdu. Hori da pixka bat gure birtutea, ez da. Orduan, tipulen da kapan da teori hori, matematikako zientzian erabiltzen den hori, asko pentsa arazi dit, ez da. Eta baita ere, zenbaki konplexuan inguruan dauden aplikazio guztiak. Hor daude, variable aldagai konplexuko variableak ingenieritzan izugarri erabiltzen dira, eta gaur egungo matematika aplikatuan ere, izugarrizko asmakizuna izan zen garai hartan zenbaki konplexuena, baina gaur izugarri erabiltzen den zenbaki tipoa da. Orduan, horrekin gelditzen naiz, askotan pentsatu izan dut, konplexutasuna, zenbaki konplexuak, esan bezala, eta batuketa horretan, ez da beti aurrera egin, kapaka eta realismoa eta imaginazioa elkarrekin hartuta. Nik uste dut gainera asmakizun horrek, pixka bat Euler, Leibniz eta Euler eta izan ziren, 18. mendearen bukaeran aritu ziranak eta azkenean zenbaki hori asmatu zutenek. Zer nolako hor ikusten da, zer nolako genioak ziren garaian, ez egoen lekutik zelan joan ziren, ardatz imaginario horren bila, zuk esaten zen du moduan, ebazpenik ez zeukaten ekuazioak ebazteko. Eta nondik atera zitzaien, etorri zitzaien inspirazioa, esateko, badago zenbaki bat, baina konplexua da. Ez dugu ikusten, gu beti egon gara, ardatz horizontalean, errealean behira, eta ez dago hor goian, ardatz irudikari ero imaginario horretan, Eta gero dakizun moduan, badago hori adierazteko koordenatu polarretan erabiltzen den formula hori da zenbakia ber bi pi i gehi bat berdin 0. Hori ere formula oso polita da, ze hor agertzen dira pi zenbakia,
zirkunferentziaren perimetroarekin lotutakoa, Eulerren zenbakia ere, logaritmoetan, eta hainbeste arlotan agertzen dana, ekonomian interesa kalkulatzeko orduan eta bar, eta I zenbaki irudikaria. Hori bai dela, formula politenetarikoa, eta matematikak horrelakoak asko ditu, nolabait formula horiek eta zenbaki horiek eta formula horiek nik uste dut dirala pixka bat matematikaren esentzia konzentratua, oso zientzia zabala eta aberatsa da, baina olako aurkikusunak ez dira historian zehar horren beste izan, Gu Leioan ikasle ginenean analisi konplexua ikasi genduen Emiliano Apariciorekin. Garaian el ruso deitzen zioten, irakaslea Bilboko ume hoiek arek Rusiara bidalitako etariko bat zan, Rusian ikasi, eta orduan karreran indar asko eta interes asko piztu zuen berak teoria konplexuan, eta hortik aurrera, baina, behin zenbaki konplexuak ezagutu ezkero, baina betirako dituzu, Gainen batzutan gauz konplexuak erre simplifikatzen dira, eta beste batzutan oso gauz simpleak emaitzari gabe urte askotan egon dira, tak, konponbidea bilatu zaionean, izugarrizko balioa dute, eta gero gaine, esan dituzun hiru gauzak, pi eta i. Hirutaz ere, horietaz ere, zenbat aplikazio dituzten, eta eta gero lotuta izatea, eta gero formula horretan, azkenean horregatik Einsteinek berak ere esaten zuen, bera ere harrituta zegoen matematikak nolabait gizakiak asmaturiko zientzia batek zer nolako errestasuna eta gaitasuna zuen munduko gauzak azaltzeko orduan, eta gero zer nolako loturak sortzen diren, Ze alde batetik atera zen pi, antzinako zenbakia, zirkunferentziaren luzera kalkulatzeko orduan. Gero atera zen eta gero i, eta bakoitza bere aldetik atera eta ere, gero danak daude laburbilduta formula berean, Orduan, ematen du, batzutan ematen du matematika hor dagoela, badagoela eginda, eta gu satika aurkitzen ari garan bezala edo ematen du, Eta ordez, ez da horrela. Guztiz egin gabeko teoria bat da, eta gizakiak eraikitako teoria intelektual guztiz berri bat besterik ez da. Baina egiten den neurrian, berak erazkusten duen barneko koherentzia horrek oso miresgarria da, bai. Eta gero gaine, badiru diola, guri entzute gaitxunak, esan du, ze letrataz ari dira, ez da? I, pi, eta ia matematikaz. Orduan, matematikan ere, letreri ematen diogu esan nahi universal bat. Gure lenguaia universala da. Letrakin ari gara, baina beste emate dugu esain nahi bat, eta letra bakoitzak badu bere historia eta luzea du, eta bere misterio txikia ere badu, ez da. Matematikak konplexutasuna esaken ezake simplifikatu egiten duela. Errealitate batetik gako nagusiak hartzen ditu, bere erlazioak eta baldintzak aztertzen ditu, eta hori modelizatu egiten du. Eta horrek ematen duena da, matematikari ematen diona, gaiak eta arazoak edo egoerak aztertzeko distantzia bat, perspektiba bat, eta Leno Enrikek esan duen bezala, zuk esan dezun bezala, ez da, perspektiba gaine multidimensionala, ez du planoan jokatzen, osea, ez du irudimensiotan jokatzen, dimensio askotan jokatzeko aukera du. Eta hori birtute handi bada, distantzia hori, perspektiba hori, aldagai asko batera tratatze hori, nik uste hori dala konplexutasuna tratatzeko bide on bat, edo aukera on bat. Bai, garaian Galileo Galileik esan zuen, natura matematikaren hizkuntzan idatzita dago,
Eta horrekin esan nahi zuen, lehen aipatzen genuen bezala, gizakia natura ulertzeko orduan matematika erabili beharrean topatzen dela, ez? Eta azken batean, bai, natura izatez, konplexua ero simplea da, segun guk nola nahi dugun ikusi, ez? Ikusten badugu, jentea kalean dabilela, oso irudi, ohizkoa, egunerokoa, simplea ematen du, baina hasten bagara aztertzen, bakoitza ze abiadura daraman, nondik nora dijoan, nola elkuruzatzen diren, nola begiratzen diren, zer nolako harremanak sortzen diren haien artean, orduan konplexutasuna berehala azaltzen zaigu, ez? Eta gaur egun, nik uste dut horretaz, globalizazioaren bidez eta dano jabetzen ari garala, ez? Mundua oso konplexua dela garaian, herri txiki baten gizi ginean, eta, egunkariak esaten zuenaren arabera, ero irratiak, ero telebistak esaten zuenaren arabera, enteratzen ginen beste lekuetan zer gertatzen zen. Oinostera, mundu guztia askoz ere lotutago dago, denbora errealean, eta beraz konplexutasuna hor daukagu, ez? Ekonomiaren arloan, politikaren arloan, giza eskubideen arloan, eta matematika geroz eta gehiago erabili beharrean sentitzen gara konplexutasun hori modelizatu, zuk esaten zendun bezala, eta aztertzeko orduan, ez? Eta hori ere bada, matematika eta zientzien filosofiarekin lotutako gai bat, ez? Ze, klaro, filosofian eta aritutakoak esaten zuten, zuk esan dozu moduan, ez? Matematikaren ereduak oso simpleak, ero oso konplexuak izan aldira. Zenbat eta konplexuagoak izan, errealitatearen gandik hurbilago egongo dira. Bai, hori egia da, baina oso konplexuak baldin badira, beraien baliagarritasuna galdu egiten dute, ze natura eta realitatearen konplexutasuna baldin badute ez dira benetan erabilgarriak, ez? Orduan, hor, matematikariaren eta zientzilariaren nola baiteko lan edo ekimen garrantzitsuenetarikoa izaten da, eredu eta modelo aproposak topatzea. Hau da, konplexu egiak izan gabe, nolabait errealitatea modu egokian eta zehatzean azaltzeko gaitasuna duena. Eta hori adibidez Angeles estatistikan ondo dakizue, laginak hartzeko orduan. Azken batean estatistikari eskatzen zaiona da, jente apur batzuei galdetuz, herri oso baten eritzia aldez aurretik ezagutzea ero jakitea. Bai. Eta gero, albergan estatistikaren hori da, puntu batzuk hartuz denan argazki hon ateratzea. Baina baita ere, konplexutasunaren aurrean, erabateko disiplina desberdinetako persona jartzen bali magera, matematikoak eta zientzia gogorretakoak ikusten ditugu ardatzak, baso bat eta bali magaude arbolaren ardatzak. Beste disiplinatutakoak ostotxoak ikusten dituzte, detaileak, eta hor dago osagarritasuna. Foto hon bat edo azterketa hon bat ez da egiten disiplina asko batera ez bali madugu elkarri errealitateari begira. Gauz desberdinak ikusten ditugulako. Eta ardatzetara jutekea, trazo grueso, hortara pixka bat juten gara, ez da? Horregatik ere eusko ikaskuntzan hainbat arlo dituzu ez? Bai. Eta batez ere, denok disiplina desberdinetako, jatorri desberdinetako personak elkarrekin jartzen genean horrek du indarra, ez da? Horrek du indarra. Bai, Newtonek esaten zuen bezala, azken batean, ezagutzen duguna urtanta bat da. Ezagutzen ez duguna ordea itxas osoa. Bera ere, naiz eta berak, bere printzipia matematikarekin sekulako ekarpenak egin zituen, matematikaren eta fisika modernoaren oinarriak ezarriz eta grabetatearen legea asmatuz eta azalduz, baina hala ere bera, eta persona oso harroa zan bera, baina bera ere jabetzen zen, oraindik ere mundua behatzeko orduan
bera konturatzen zen, naiz eta garaian ja ezagutzen zena asko izan, munduaren konplexutasunaren aurrean nanua geratzen ginala. Eta gaur egun ere horrela da. Asko, zientzia eta teknologiak aurrera pausu erraldoiak eman ditu, baina oraindik ere nanua gara. Eta gero, persona guztiak desberdin ikusten dugu errealidade berdina, ezta. Bai, lehen esaten genduen bezala, matematika sortu zen natura eta ulertu nahian, eta baita ere gizakiaren, gizartea eta bizimodua antolatzeko orduan, Protagoras de Abdera izan zen, antzinako Grezian esan zuena, gauza guztien neurria gizakia da, Eta garaian, agian, igual egia zan, azken batean bat, 2, 3, 4, 5 kontatzen dugu, esku batekin, bestearekin 10, eta lehengo munduan agian zenbakia txikiak ziren. Baina, gaur egun bizigaran mundu honetan, 7.000 milioi lagun gara, danok daukagu, gehienok daukagu interneta, gehienok sortzen ditugu, bakarrik gure eguneroko eginkizunean datuak, baizik eta gero konpartitu egiten ditugu, interneten bidez, besteekin. Orduan, hor sortzen ari dan gizarte hiperkomplexu horretan, geroz eta matematika gehiago behar da, Eta hori azkenean, matematikari garen ontzat oso ondo datorkigu, gaur egun begiratzen baduzu erozein herrialdeetan, estatistiketan, esaten dute lan merkatuaren aurrean gazte ondoen prestatuta daudenak lan merkatuaren aurrean direla, informatika, estatistika, matematika, datuen mundu horretan trebatutako jendea, Eta nik uste dut, baietz, esan aldala, garai hauek dirala besteak beste datuen garaian bizi garala. Nik uste ere, esan dezu bezala, informazioaren garaian bizi gara, eta orduan informazioa, aurrena, mundu global honetan denako sondo asko konektatuta gaude. Eta informazioa sortzen da, baina ez bakarri zenbakiak, argazkiak, bideoak, testoak, eta gaude informazioaz inundatuta. Hor nun sartzen dira matematikak, eta baita ere informatika, informazio guzti hori egin behar delako filtratu, sintetizatu eta gakoak atera. Eta hor dagoen ja, beste aipatzen den, big dataren mundua, baina garai honetan, matematikak eta informatikak ere zentralitate handi hartu dute. Hor dena ez da ona, aukera dira, baina arriskuak ere bai. Nahi batzutan bildurrar ematen du, zertainoko, zenbateko informazioa daukagun eta zertarako erabili daiteken. Ditu alde, aukera asko daude, baina arriskuak ere hor daude, ez da. Bai. Eta hori da izan ere guk Deustoteken, Deusto Unibertsitateko informatika eta matematikarako zentroan, hori da guk egiten dugun pixka bat, gure berezitasuna horixe da, datuen trebetasun hori garatzea, Eta oso benetan pozgarria da ikustea matematikari batentzat, ze azkenean ni eta zeu jatorriz matematiko tradizionala gara, Eta ikustea matematikak zer nolako erabilera dituen datuen tratamendu horietan, baina nola horrek gero erabiltzen diren osasun arloan, baina hemen bertako Euskal Herriko osasuna kudeatzeko orduan, garraioaren arloan, baina ez modu abstraktuan, baizik eta bai, benetan, herrien arteko, Bizkaian bertan, komunikazioak eta garraio bideak garatzeko eta antolatzeko orduan, nola erabiltzen da, ja gero modu askoz ere sakonago batetan, informatika sareetan, wifian, eta oso interesgarria da eta pozgarria da matematikari batzentzat ikustea nola azkenean oso antzekoak edo berdinak diren matematika horiek balio duten, lehen zuk aipatzen zenduen bezala,
dimentsio anitzetan, ez? Bai gauza oso praktikoetan, lehen aipatu dugun bezala, garraioan erosasunean, edo baita wifi sare konplexu horiek antolatzeko orduan, ez? Datuak nola pasa sare batetik bestera, eta abar, eta abar. Bakarrik gaine, konparatuta oindala 20-30 urte, ez? Bueno, matematika ikasten genuenean, matematika lantzen genuenean, alde batekan informatika, oindikan garatu gabe zegoen. Eta orduan, hanbeste informazio eskurarez geneukan, informazioa lortzeare asko kostatzen zen. Eta informatikak ere ze eragina izan duen matematikaren aplikazioan. Eta askotan gaine, informatikaren eta informazioaren gai honetan, erabiltzen diren matematikako algoritmoak sinplea dira. Ze virtute daude, daukate, zentzu komuna eta sinpleak lehen ikusian. Errepikatuz, hori makinak ematen du edo teknologiak ematen du, oso emaitza honak ateratzen dira. Orduan, hartu dira, orain dela 200-300 urtetako algoritmoak, eta orain aplikatzen dira, esan duzun bezala, arlo desberdinetan, arlo askotan, ez da. Bi horien kombinazioa izugarrizko indartsua izaten ari da. Bueno, orain dela 15 egun, Eusko Ikaskuntzak antolatu genduen Eusko Ikaskuntzan jardunaldi bat. Euskararen erabilera eta gazteak. Eta hor, bete-betean sartzen da matematika. Enrikek eman zuen, 2 hitzaldi izan genituen. Lehen hitzaldia izan zen diagnostikoa. Oinarrizko datu batzu bidez. Hori ere matematika estadistika da. Eta gero, Enrikek eman zuen hitzaldia izan zen, euskararen erabilera sistema konplexua da. Eta dinamikoa da. Eta sistema dinamikoen da arlo hori da matematikaren arlo bat gaur egun indarrean dagoena. Eta horren inguruan eman zuen hitzaldia Enrike, gero behar bada, zuk hobetago azalduko zu, baina oso ikuspuntu aberatsa da. Ikusteko, nola gauz konplexua, bere konplexitasunean oinarrizko gakoak hartu, eta hortikan nola erabilera bultzatzeko irtenbidea bilatu daitezken. Eta gero beste gauza batekin gelditu nintzen ere bai, Enrikek eman zuen hitzaldiarekin. Newtonen legea, euskararen masa txikia da, eta mundu mailan konparatuta gaino oso txikia. Eta hor, euskararen erabilerak aurrera egingo dugu, segun eta ze indar tartean jartzen dira. Eta askotan, baita herrigintzan eta politikagintzan ere indar korrelazioa aipatzen dugu. Baina kontuan izan behar dugu, indarrak baliagarria direla norabide berdina dihoaztenean, edo tangentzialean dihoaztenean, kontrako indarrak neutralizatu egiten dira. Eta askotan horretan erabiltzen gara. Indarrak batu. Kontrako indarrak sartzen bali baitugu, neutralizatu egiten dira, eta gelditzen dira. Baina indarren da Newtonen perspektiba hori, bai euskararen erabilera aztertzeko, bai herrigintzako hainbat ibilbide ekintza aztertzeko oso baliagarria iruditu zitzaidan. Bueno, euskararena nik uste dut beste mirari bat dela, lehen esaten gendun bezala, gizakia, nire ustez gizakia bereizten bada beste abereengatik da, alde batetik matematika sortzeko gaitasuna izan zuelako, zientziak, oroar, eta bestalde hizkuntza. Eta oso harritzekoa da zelan gizakiak ez duen hizkuntza bat bakarrik asmatu, baizik eta horren beste hizkuntza, Eta gu daukagun suerte hori da, euskararen herri honetan jaiotakoak izatea, Hemen ere hizkuntza berezi bat, diferente bat sortua izan zen, eta gu gara horren herederoak ero, Eta bai, asko gara pentsatzen dugunak hori gordetzea importantea dela, Naturan espeziak gordetzea garrantzizkoa eta beharrezkoa den bezala, hizkuntzen aniztasun hori gordetzea ere importantea dela asko ulertzen dugu. Eta hor ikusten dugu pixka bat eta matematika eta euskararen arteko binomio horretan agertzen den dualitatea. Alde batetik matematika da
hizkuntza guztiz universala, ze esaten da, inglesa dela hizkuntza universala, ez, inglesa ez da, hizkuntza universala da benetan matematika, ze matematika danok idazten dugu berdin, matematikari guztiek, Txinan, Indian, Ameriketan, Europan, eta Afrikan ere bai, eta Australian edonon, eta danok ulertzen dugu matematikaz idatzita dagoena, matematikaren simboloen eta logikaren, matematikaren hizkuntzan idatzita dagoenak danok ulertzen dugu berdin-berdin. Beraz, alde batetik daukagu hizkuntza universala, eta gero daukagu euskera, euskera hizkuntza txikitu bat, baina oraindik ere bizirik eta gainera indarrarekin, ez? Etorkizunera pixka bat ausardiaz begiratu nahi horretan. Baina zu dinozu moruan, euskeraren eta hizkuntzen egoera askotan aztertzen da modu pasiboan edo atzeraka begira, baina sistema guztiz dinamikoak dira. Eta beraz modu eraginkorrean aztertu beharrekoa da gaia, ez? Eta etorkizunera begira, hemendik eta 20 edo 50 urtera, euskararen osasunari begira bagabiltza, zuk esaten duzu moduan oso ondo aztertu beharko dugu, eta ez bakarrik ideologiaz edo emozioz edo iritziz, baizik eta modu zientifikoan aztertu beharko dugu, ea zeintzuk diren nolabait sisteman sartu beharreko indarrak, euskara hori gehiago erabilia izan dadin, ez? Pixka bat, ekitaldi horretan ikusten nahiko konsensu sortu zala hor eusko ikaskuntzan etorri ziren aditu desberdinen artean, nolabait euskararen munduan badirudi paradigma aldaketa bat sortzen ari dela, ez? Orain arte kontua zen euskara ikasi, baina orain gehiago bihurtzen ari da gaia, da gehiago dakitenek erabiltzea. Ze oin ikasi, ikasi askok gehienok ikasten dugu eskolan, ikasten dute eskolan, da kontua da orain ikasten duten horiek nola erabiltzera, nola animatu edo bultzatu, zer nolako indarrak behar diran. Eta zu diozu moduan, hor baditugu indarrak ere nolabait kontra, globalizazioaren garai honetan, ja mundu guztia sare sozialetan eta aritzen den garai honetan, nolabait, ja ez da kontua bakarrik erabili euskera, erdera edo frantsesa erabili beharrean, baizik eta ja nolabait menperatzen gaituen hizkuntza da interneten sortzen den, hizkuntza universal hori, inglesarena, ez? Eta nire ustez, euskararentzat momentu oso interesgarria da, ze asko aurreratu dugu, azken 50 urte hauetan, baina erronkak berriak ere badira eta hurrengo gailurretara heltzea ez da erreza izango nire ustez. Nire uste gai, kontziente izan behar dugula, aurrerakada bat egin dugu, euskara gero eta gehiagok dakigu euskara, baina erabili egin behar da. Ezin gintezke lo gelditu. Eta hor, indarren mapa ondo aztertu behar da, sistema dalako komplexua oso, eta aurretik esan dugun guztiakin lotu behar dugu, eta dinamikoa. Eta hor, eragin egin behar da. Eta matematikak badu alor bat, sistema dinamikoen da alorra, eta ingenieritzan da asko erabiltzen dena, gizazientzietan asko erabiltzen dena, eta hori erabili daiteke, eta esango nukenik gaine, eusko ikaskuntzan planteatzen ari gemezela, disiplina askoren arteko lantaldetan. Eta belaunaldi guztiak kontutan hartuta. Belaunaldi guztiak kontutan hartuta. Askotan eroritzen gerelako, ez dugu belaunaldi desberdinen artean lan egiten. Orduan, hor dago aberastasuna. Eta badago ere estadistikan asko erabiltzen den formula bat, informazioa da berdin diversitatea. Eta hori, daude formulazioak horretarako. Eta hori, benetan ala da eta benetan sinistu behar dugu. Diversitate horretatik, indarrak aurrera, baina norabide berdinean. Edo tangentzialakin.